con Mikel eta Patrizia gara. Eta lurraren adierazpena izaditxo bat egin dugu, honen. Lurraren adierazpena gure planeta lurrak esfera forma du. Horregatik, ura adierazteko modurik zehatzena munduko bola da. Paraleloak eta meridianoak. Lurra inguratzen duten irudizko lerroak dira. Ekuatoriarekiko paraleloak. Paralelo nagusia Ekuadoria da. Eta meridianoak poloak elkartzen dituzten irudizko lerroak dira. Greenwich meridianoa edo zero meridiano da nagusia. Eskala, errealitatea mapan zenbateraino murriztu den jakiteko eskala erabiltzen da. Eskalak adierazten digu zer nolako erlazioa dagoen errealitateko distantzien eta mapen adierazitako distantzien artean. Hemen ikusten duzu eskala bat. Parifeio fisiko. Lurraren aniztasun geografikoaren berri ematen du. Kontinenteen neurria eta forma. Eremu altuenak eta basoenak. Non zehar igarotzen diren planetako ibaiak. Hemen ikusten duzuen hainbat kontinente. Hemen Amerika dago. Hemen Asia. Hemen Europa. Hemen Afrika. Hemen Ozeania eta azkenik Antarktida. Hemen ozeanoak daude. Artikoak, Atlantikoak, Indikoak, Marea eta Artikoak. Planisferio politikoa zer den azalduko dizuet. Planisferio politikoa lurreko herrialdeen hedadura, kokapena eta mugak adierazten dituen mapa da. Hona hemen. Munduko herrialdea. Planisferio politikoa munduan herrialdeko kokapena, hedadura eta mugak adierazten dituen mapa da. Ingalaterrari buruz hitz egingo dizuet. Ingalaterra Europan dago, Gran Bretainiako zati handiena mendikatez osatuta dago, adibidez, Peninoak. Parke Nazionala Ingalaterra osoko handiena da. Westwaterra eta Scafell Ingalaterra osoko mendi eta ur eta lakuan handienak dira. Han laku bat pika izenekoa dago. 7.500 eta 56 mila eta 900 biztanle ditu, eta bere hiriburua Londres da. Hemen ikusten duzue, bandera eta eskudo. Eta hemen Ingalaterrako mapa. Frantziako mapa da, Frantziako mapa. Mendebalderantz ozeanoa Atlantikoa dago. Iparralderantz Mantxako kanala. Belgika, Luxemburgo, Alemania, Suitza eta Italia. Ekialderantz. Eta Espainia, Andorra, Monako eta Mediterraneoa hegoaldean. Paris da herrialdeko hiriburua. Latitudea Paris 36 gradu eta 90 gradu ekialde paraleloen artean kokatuta dago. Altitudea Parisen altitudea 50 metro itsas milatik gorakoa da. Frantziako mendi garaiena Mont Blanc da, eta ibairik luzeena Rodano da. Ozeano Barearen uharteak, adibidez, Filipinak, Japonia, Melanesia, Mikronesia, Polinesia, eta han barruan Zelanda Berria eta Hawaii barne. Hemen ikusten duzue, non dauden gutxi gorabehera. Eta hau izan da gure laburpen